Hasiera horretatik edo hasiera hoietatik goratzen naiz, ba, lehenengo aldia Realeko kamiseta jantzi nuela, ez? Eta taldekideak Realeko kamisetarekin ikusi egin nituela. Baita ere txapelketa bat Tolosan jolastu genuela, gola sartu nuela goratzen dut. Eta postasun handia, postasun handiz ikusten ditut eta edo gogoratzen ditut momentu horiek. Ze futbola pasioz bizi genuen eta Realean ilusioz ba geunden momentu horietan. Bai, ba, hemen egon ginen ba, lehenengo aldia ba, kriston instalakuntza genituen, baina bai da, ba, baldintzak ba ez zirela ba, gaur egungoak diren modukoak. Ez? Guri ba, denboraldia bukatzerakoan ba, kamiseta bat eman ziguten. Gaur egun ba, kamisetak badituzte izenarekin eta guztiarekin, guri ba, Errealeko kamiseta jastearekin ba, nahikoa genuen. Gogoratzen ditut ere, ba, ona etortzeko momentuak, arratsaldetan etortzen ginen, eskolan, lanetan egon ondoren, eta ez ginen profesionalak, baina profesionalak sentitzen ginen. Alde batetik, personalki, era desberdinean bizitu izan dut, ba, gauza desberdinak egin ditutelako, guztietan disfrutatu dut, momentu oro. Eta talde bezala bizitu dut, ba, ze sortu dugun inguruan, ez? Horrek ematen dit pixkat poza edo ilusioa edo ez dakit, ez? Irrifarra egiten dianak. Zer da hori? Ba, lehenengo partidotan, Z7an, ba, zenba jende etortzezan ikusteak edo gure gurasoak eta gure familiak eta etortzeziala, eta hai, ba, partido bada, baino ze gauza gutxi transmititzen zen momentu hartan, eta orain, talde honek 20 urte eta gero, egia da, titulo bat daukagula, finalarak ere bai, baina, bueno, ja transmititzen duen hori, ba, benetan, jendearen gan ja iritsi da. Eta nahi iruditzen zait, Zubietak baduela bizitzen duela, mai altuko futbola bizitzen duela, jokalari, kalidadeko jokalariekin, eta hori ba, 15 aldiro ba, Zubietan ikusten da. Bueno, ni etorri nintzen Realea 2021 temporadan, bigarren taldea, eta ja, bueno, ba, bigarren taldea sortu zen urte bat lehenago. Eta hor zion ba, lehenengo taldea goran, eta ba, bueno, lehenengo guren urduri, azkenen bueno, Realean egotea ilusio asko iteizun gauza bada, txikitako ametxetako bat, eta bueno, ba, lehenengo guren ja, talde berrian etzat, baiek ezautze zian, eta bueno, urduritasun horrekin batea, ba, bueno, postasuna zeon, eta ilusio asko ekin hartu nuen, azkenen ba, bueno, ametxa alik eta gehien disfrutatzea, eta bueno, ba, aurten bosgarren urtea da, eta bueno, pixkanaka nire helburuk lortzen nahi naiz hemen eta oso pozik. Bueno, etorri nintzen egia da harritu zitela ba, pixkat estafa, ze bueno, ni aituta nio, ba, entrenatzaile bat, fisio bat eukitzen, eta ona etorri eta dena berezia zen, azkenen eraikina ja baita, kriston eraikina, eta bueno, ikustea baita hain Z7an eraikin berri bat ideala egiten gutzat, eta ba, ikustea baita emakumezko futbolen ba, bueno, garrantzia ideala jartzen, eta bueno, geroztak gehiago balaratzei gu, eta hori polita da.